Goazen lotxaskar! Ados! Iepa! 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 Baina zer duzu, Pots? Lotx hau izugarria da, izugarria! Baina zer da izugarria, nor da odei? Bueno, gero azalduko dizut, orain lagundu egin behar didazo. Ados, baina zertara etorri gara tailerrera? Begira, azkar egin dezakegun asmakizun bat egin behar dugu. Zer egin dezakegu? Bastakit, zuk egiten dituzu asmakizunak, niri etzaizkit bururatzen. Ez dakit robot bat egin genezake? Ez hori oso zaila bat. Autoen galari bat akaso? Ez okat autorik? Ez dakit zer egin. Pots, begira, iristen altzaizu aizea. Lotx, hori da! Ezin dugu denbora gehiago galdu. Az gaitezen. Asmakizun hau egiteko, hainbat material beharko ditugu. Ea, adi. Koloretako kartulinak, guraizeak, kola, makila, orratz bat eta kortxo bat. Lotx, begira orain karratuak egin behar ditugu. Hemen. Lau hauetan. Hasteko, kartulinazko 4 karratu egingo ditugu. Eta behin hauek izan da, erditik moztuko ditugu. Eta orain tolestu berriz, tolestu erditik. Beste kolore bateko 2 borobil moztu eta triangeluak bata bestearen ondoren borobiletako batera itxatzeko ditugu. Begira! Hau horrela. Triangelua. Beneko triangelua. Marratxo honen paralelo joan behar du urrengo triangeluaren alde honen. Begira horrela. Eta hori parean? Eta hau horrela ukitzen. Horre. Zoragarri! Osondo! Kartulinarekin izarritxura lortzen dugunean, aurreko aldeak tolestu beharko ditugu erdirantz, eta bertan itxatxi. Denak tolestu ostean, beste borobil urdina jarriko dugu gainean. Azkenik, haize errotari heldulekua jarriko diogu. Makila bat hartu eta haize errotari zulo bat egingo diogu 2 borobilak zeharkatzen. Zulo horretatik txintxeta edo orratz bat pasa eta pustu birikak putz egiteko! Oso polita gelditu da, Pots. Izugarri gustatuko zaio. Baina esango didazu norentzaten, nor da odei jaz? Gaur arte existitu den asmatzaierik onena da. Munduan zehar zabaltzen ditu bere asmakizunak. Eta hori gutxi balitz. Laster asmakizun izugarri bat aurkeztuko du. Ederra lana duena? Eta ziur nago aho zabalik utziko dudala asmakizun honekin. Bueno, asmakizun. Zer esan nahi duzu? Ez duzula ezer asmatu, haizerrotak aspaldi existitzen dira. Bueno, baina hau oso berritzailea da. Bai, zer du ba? Oso polita dela eta kolore pila bat dituela. Punto. Lotx, ate magikoa, segituan joan behar gara. Iepa! Iepa! Iepa!